Izarren bila. Asteburu berezia zen Marixarentzat. Aspaldiko partez, bere bi ilobatxoak bisitan baitzi joazen. Intza eta Einaut ostiralean ailegatu eta igandera arte gelditu behar ziren amonarekin. Marixak, beti bezala, ez usteko apartak prestatu zizkien. Intza eta Einautek izugarri maite zuten baserrira joatea. Izan ere, ondo baitzekiten, amona Marixak beti sorpresa bereziak prestatzen zizkiela. Gainera, asko gustatzen zitzaien baserriko lanetan laguntzea, eta joaten ziren guztietan, sutondoan eta izarrei begira, ezagutzen etzituzten ipuinak kontatzen zizkien ohera sartu aurretik. Aste osoa eman zuen Marixak prestaketa lanetan, eta baserrian aurkitutako traste guztiekin jolas ezberdinak antolatu zizkien. Aurkitu zituen enbor eta egurzatiekin oreka ibilbide bat antolatu ziren. Lastobalak hartuta, bata bestearen gainean jarrita eta egurrolak erabilita, txurrista ezberdinak antolatu zituen. Zuhaitz zaharren adar potoloenetik soka bat eskegi zuen, polea baten laguntzatz lastobala bati lotuta umek gora eta bera egin zezaten. Artasoroan landare batzuk kendu zituen, eta bideska bat egin zuen laberinto baten itxura emanez, bertan harrapaketetan egin zezaten. Eta asteburu horretan, ilargi betea zegoenez, ilargiari buruzko ipuinak prestatu zizkien gauean kontatzeko. Bi umetxoak primeran ibili ziren amonak prestatutako jolasetan, animaliak zaintzen, baretzetako lanetan Marixari laguntzen, eta baita uretan plisti eta plasta bustitzen ere. Gauero Marixak su eder bat prestatzen zuen, animalien ikuiluen ondoan, eta Intza eta Einautek, izarrak eta ilargia ikusten zituzten bitartean, prestatutako ipuinak kontatzen zien amona Marixak. Bertan, animalia ezberdinak bata bestearen gainean jarrita, zerura ailegatzen saiatzen ziren ilargia harrapatu nahian. Baserriko animaliek ere ipuina adi-adi entzuten zuten gauero. Igande eguerdia heldu zenean, Intza eta Einaut bere etxera joan eta gero. Baserriko egoera bere onera bueltatu zen, eta gure Marixak egunero bezala lan eta lan jarraitu zuen. Baina animalien artean zeo zer aldatu zen. Amona Marixaren ipuina entzun ondoren, gauero bezala loseko geratu ordez zeruari begiratzen hasi ziren. Eta liluratuta geratzen ziren, gero eta izar gehiago ikusita. Ilargirik ez zegoen gau batean, zaldiak
zerura begira jarrita, horrela esan zien besteei. Aizue, joango algara, izarren bila. Baserriko beste animalek harrituta begiratu zioten zaldiari. Ondoren, zerura ikusita dena ulertu zuten. Izarrez bete-betea zegoen, txunditurik gelditu ziren. Zaldia, bi aldiz pentsatu gabe, larre erdian jarri zen eta horrela esan zion behiari. Joango algara izarren bila. Behia salto batez jarri zen zaldiaren gainean. Baina, etzela ailegatzen ikusita, horrela esan zion astoari. Joango algara izarren bila. Astoak ere gehiegi pentsatu gabe, gora egin zuen, behiaren gainean jarrita. Baina, izarrak urruti ikusita, horrela esan zion txerriari. Joango algara izarren bila. Txerriari izugarri kostatu zitzaion zaldiaren, behiaren eta astoaren gainean igotzea. Eta lortu zuenean laguntza gehiago behartzuela ikusi zuen. Eta horrela esan zion ardiari. Joango algara izarren bila. Eta horrela jarraitu zuten gora eta gora, gora ardia, gorago oioa, gorago untxia, are gorago katua. Gero eta gertuago ikusten zituzten izarrak. Horrela jarraituta, laster harrapatuko zituzten. Baina, halako batean, behiak gora begiratu eta izar bat ikusi zuen besteak baina distiratsuagoa. Eta ideia itzela iruditu zitzaion ura hartzea. Baina abiatu zenean, beste guztiek oreka galdu eta kataplaun. Eta orduan bai, ikusi zituztela izarrak ondo-ondoan